magoiez gaur. Osea, Mateo pozik garela magoiezelako, baina ez. Gare pozik, ez dugulako enbiarlo koltsoi horretan. Gaurko eguraldia... Eguraldi ona... Bai, ni beia motxil... Bueno, dutxara novia, eta ja motxilia itxingo. Eta magoia ez azkenengo gauzatxo batzuk ikustera. Bueno, ikustera, ez erostera. Eta airport. Ez dakizue, ze paso jaten, baina en cuestión de 10 segundos. Osea, ni neuan super ondo prestatzen, Iruñe etorri danerako dutxatik, ja neuan dutxauta, jantzita, no seke. Hasi naiz, itxen, bueno, skinkerra edo makillatzen. Zeruman potia lagabenean hemen. Zeruman super gutxi orduan, ez dutu egin dut egin da, pa! Zikin dut kamisetia, zikin du naiz bezua, zikin dut jertzia, zikin dut kablien katxarrua, dana zikin dut. Osea, zeratu niz garbitzen. Mantxia esan juten, ura eta jaboiakin. Osea, jertzia ikuste ondo zue, zikin dut hemen eta ikusitzen da puntua. Baina jertzia ja ez do garbitzu behar, osea, ja, mira, me da igual. Vale, eski esan zikaten, eta ez not, ba, beste kamiseta jantzi biot. Kamiseta hori abandona ben biot hemen. Ba, eski zera gauzia, etorri nintzen nia zikin du negala kamiseta hau. Hemen dikedu dago zikina, ez dakilan, hemen. Jantzi dut hau, no seke, bale. Hartu dut koloretia. Zabaldu dut, tani Iruñe utzik dago. Eta zinez begira nire inguna motxilia larroz ez tintauta, tani. Berriro! Evidentemente berriro. Pues aujat otro desastre natural, osea, da tipo gelatina bat, gelatina irten da egaran, eta zeman lurrian, lurra da de moqueta. Bajaso dut, garbitxu indot, que ikusi, nire atzak parece que yo que sé que... Badirudi horroren... Bueno, en resumen, que garbitxu indot eta hori jasuan urtzen, eta zot, pues mira, mierda hau bai hemen geratzen da, eta tomar por culo. Ya está, es que zinga pesau, 10 minutuan hainbeste gauza. Ba, goia sostaletik. Ai, nire traste zikinak, de verdad, de verdad. Zikinak nunca mejor dicho. Gure lekuak bagels. Ei, ya kalian gare hartu itxugu bi bagel, osea, efectos especiales sin haberlos contratado yo. Eskatu dut printzi bat eta gola literal que irakiten eta bagel bat. Lokuritxi. Ikusi! Ze guaixa. Zue gainera badoia. Wow. Hau da arbolia goitxik. Aurten pasaportien hortia, legoko pasaportia egin dut eta ikusi. Hemen pegau ditut super kantzauta. Osea, ja, hankik ez dozte funtzionatzen, baina da, ez dozte funtzionatzen zero. Eta... eratuko nintzen hemen lo. Eta jazta, ja bago jaz, sad. Tambio zu? Ikusi hau da Iruñeitoko jakon zintxana. Hola zue, ja liga Bilbora, ja Iruñe junda. Ez ga despedidu, porque bere erten dani baino lehenago eta pasau da lehenau pasaportia eta hori dana, eta bere busaia basoian, azke junin da. Hani hemen nago, bergarako busan zain, bueno, zain, hilara. Así que, bueno, gero kontakotzu gauza gehiago. Eurixo zida. Bueno, ekaitza. Ingantxarizima. Ja, bergaran, kaina batekin. Zuek, eskatu dut nire itaken pizza bat, eta resultak eskatu eta segunduretara induzkue. Eta konfundidu india beste batzuunaken eta eman induzkue. Así que gero ikusiko ber zen moduzkoa dagoen.
¿Soy falsa o quieres que cuente la verdad? No, cuenta. Que mi niña ha venido de Londres un poco cochi. Que me dice que a ver por qué le he limpiado el cuarto. Es que la mierda le No, comía perdona. literal. No, perdona. No. Teníamos una capa de polvo así. Venga. Y había manchas pegaditas. Venga, ala, eres una exagerada. Y el suelo le brilla, porque ni le brillaba. Ala, venga, ya está. No, sigo. No, tendré que acabar el blog, me voy a despedir. Ah, vale. Pues aparte de eso, yo la quiero mucho, ¿eh? Es que... Zuek, nire gelan, que fuerte, matnagonek, surrealista. Hasi egin leku berdina bukatzen dugu, hau da, osea, nukala kristongo guai txiko dala, nire oia zuek, que a gusto. Gusto zuek abizeti aldatu dutela, porque, claro, zikina zegoan. Bukatzen da, 5. bloga eta Londreseko bidaia. Ja, oin tokatzen da labadorak jartzia, eskerrik asko, kamera beste aldian, egon esaten da, no? Bueno, eta pantaien beste aldian. Asko izan dazku zuen superrendo pasatu zuela, eskertzen dugu, eta hurrengo batean ikusiko ga.